Horez egitela gatoz. Aterrik ohitura zaharrak, aurten berritzeko asmo. Guztiontzako ezaguna da Santa Ageda bezpera. Iluntzear da eta bagatoz argi pixka bat hartzera. Ohitura zaharrak manten daitezen kantari guzuen aten. Ahots berriek molde zaharretan leku bat izan dezaten. Molde zaharretan izatekotan, neronek jarri serio. Ongi etorri bejon deizuela Gema eta Eusebio. Zaindu beharrik ez daukateok etxetikoan beharra. Hor bitartean eduki dute etxean pakerean. Honean sartuta ezinezkoa, horretan ez fijatzea. Zeinen ideia izan zan hemen alfombra zutik jartzea. Alfombra hemen gehiegi dira agian, baina ikpatxi zer nahiuan da moro baten atarian.